benetan nahi dut mokadu bat. Eva, gelditu, Eva, ezin duzu janaritzarrik oraindik gaixorik zaude. Ni, ez nago gaixorik jada. Utzi begiratzen. Ez dago gehiago mokadurik zuretzat. Ez dago gehiago janaritzarrik. Bai, ziestatxo bat hartzea ideia honena da. Hemen ditut mokadu batzuk. Eta patata frijitu batzuk hemen. Batzuk hemen. Eta batzuk hemen ere bai. Eta txokolate eta Nutella pur bat. Esan dizut ez dagoela gehiago mokadurik. Ados. Hau ez da onargarria. Barkatu. Barkatu. Oraindik mokadu batzuk ditu. Inork ez du jakingo hemen mokadu gehiago ditudala. Musika tresnak gustatzen zaizkit. Baina badago gehiago gustatzen zaidan zerbait. Nire mokaduak. Eva, zergatik eskatu nizun, Eva. Hemen duzu. Ez dago gehiago mokadurik. Ez daukat gehiago mokaduri. Gozokiak salgai. Norbaitek esan aldu goxokia. Gozokiak salgai. Gozokiak salgai. Gozokiak salgai. Gozo, gozo. Kaixo, Alex. Kaixo, Eva, zer nahi duzu? Bana, mesedez. Ados. Hemen duzu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Gozokiak salgai. Zer egiten ari zara hemen, Eva? Eserez irakurtzen. Hau goxokia da. Ai ez. Ez gehiago goxokirik. Ideia bat dut. Kaixo, patata, frijitu batzuk txokolatea eta goxokiak eskatu nahiko nituzke. Eskerrik asko, agur. Hau oso astuna da. Zergatik zaude hemen. Hau janari txarra da gaixoarentzat. Oh, itxaron pixka bat. Entregako eskaera da. Ados, sartu. Hemen da entrega. Wow, ze handia azkenean. Azkenean, nire patata frijitua, txokolatea eta goxokia. Zer da hau guztia? Elikagai osasuntsua da. Nor zara? Aha, zure medikua naiz eta esan dizut ezin duzula janaritzarrik jarraitu probatu hau. Gustatzen zait apur bat. Marrubiak ere onak dira, gustatzen zait. Hemendik aurrera, mokadutxoetan bakarrik elikagai osasuntsuak jango ditu. Umeek beti egiten dituzte aukeraketa osasuntsuak. Arnaza hartu. Poliki, mesedez. Arnaza, bota. Egon dezagun zure temperatura, Steffi. Okay. Steffi, gaur ospitalean geratu beharko zenuke. Ongi. Osatu laster. Kaixo, Steffi.
Kaixo Dasha, ospitalean nago, ekar diezadazu goxoki eta gominola batzuk. Bidean nago. Goazen, hartzatxoa. Kaixo, Kaixo Dasha, nola lagun zaitzaket? Steffi bizitatu nahiko nuke. Zer da zure eskutan dagoena? Jostailu bat eta goxoki batzuk dauzka. Goxokiak ez daude baimenduta ospitalean. Eskerrik asko hartzagatik, baina non daude goxokiak? Barkatu, Steffi, goxokiak ez daude baimenduta. Oh, Biba! Kaixo medikua. Kaixo berriro, Dasha. Hartzatxoa berriro, baina non daude nire goxokiak? Sorpresa, sorpresa. Oh, gominola, eskerrik asko, goxokiak goxoak dira. Ez horregatik, agur. Goxokiak ez daude baimenduta. Goxokiak kaltegarriak dira zure osasunerako. Hau ezin duzu jan, Steffi. Kaixo, Steffi, goxokiak agortu zaizkizu. Dasha, medikuak nire goxoki guztiak eraman ditu. Ai ama, Ekar diezadazu gehiago. ados, Steffi, zerbait pentsatuko dut. Goxokiak, Ideia bikaina daukat. Kaixo mediku. Ni naiz berriro. Kaixo Dasha. Loreak eta liburu bat dauzkat Steffirentzat. Ah, liburua interesgarria. Dasha, ez aldakizu goxokiak osasun gaitzak direla. Loreak zuretzat, Steffi. zergatik ez goxokiak. Marshmallowak, oi ama, zein gozoak. Dasha, Steffi, zer gertatzen da hemen? Ai, nire zabelea. Zabela daukat gaizki. Ai umeak, zer egin duzue ikus dezagun nola zaudeten? Gogoratu umeak, goxoki asko jatea ez da osasungarria, orain ospitalean geratu behar zarete ere. Ai ama. Orain ni ere ospitalean nago. Dasha, Steffi, goxoki asko jan dituzue, orain zuen temperatura neurtu behar dut. Orain 5 minutu itxaron behar dugu, itzuliko naiz. Mamam, zein gozoa. Kaixo Dasha. Kaixo Alex, ez jan goxoki asko. Ez jan goxoki asko, bale. Ai, ez nau ulertu. Nire zabelea mina egiten du. Zer gertatzen da? Ikaragarria. Ai bala. Esan nizuen umei goxoki asko jatea kaltegarria dela zuekentzat. Ai, ai, ai. Gozoak ez daude baimenduta. Ez dago janaririk zineman. Zergatik ari da hainbeste denbora hartzen. Ez dago janaririk baimenduta. Sartu berriro ilaran.
gozokiak. Horrela askoz hobeto dago. Mutilak. Operazio Zinema, zaindari gaiztoa gainditu behar dugu, baina ez kezkatu, plan bat daukat. Hiru bi bat egin dezagun aurrera. Bai, hori da. Aurrak lo egiten ari da. Barkatu, mesedez pasa. Lortu du. Partekatu dezakezu nirekin mesedez? Oso. Kendu zure domina. Gozoak ez daude baimenduta ez aldakizu. Barkatu, ez dut berriz egingo, nire pelikulara joan naiteke, mesedez? Ongi da. Joan zaitezke. Bata emango didazu, mesedez? Joan zaitezke. Zer, ados. Benetan. Ahaztu zait, barkatu. Ezer ez, tentela. Gozokiak ez daude baimenduta. Aizu, atera denak. Denak esan nahi dut. Orain joan zaitezke. Nice. Zer daukazu poltsan? Makillaje apur bat. Joan al naiteke orain? Bai, aurrera. Txokolate lore bat. Begira nire arraina. Isa. Aupa, ze polita, joan zaitezke orain. Kaixo, nire marmuka marrazoa. Niam, niam.
Kaixo, erakutsi txartela ados orduan. Erakutsi zure liburua. Joan zaitezke. Gozokiak dira. Itxaron pixka bat. Erakutsi. Joan al naiteke? Bai, aurrera. Egun zoragarria. Ez dut hori jajango. Larrialdia. Itxaron, nora uste duzu zoazela. Medikua naiz, sartu behar dut, badago paziente bat. Itxaron pixka bat, gazte. Zer, Gozokiak berriro. ez, nire goxokiak dira. Ez, Agur. Hemendik aurreranik arduratuko naiz lagun. Zu atseden hartu dezakezu. Segurtasun berria alzara. Bai, Itxaron pixka bat. Zu berriro, atera hemendik. saiatu dezagun beldurtzen. Azkenik amaitu da, eta azkenik dena gurea da. Zer? Ez dago oina usterik. Gozokiak ez dira onartzen. Ez janaririk zineman.